Bueno, Medeako kide bezala, bueno, nik uste dut indarkeria matxistaren inguruan egin dugun hausnarketa, bueno, garapen ezberdinak auki ditugu, ez? Hasieran igual feminista egin ginenean edo Medeak sortu gendunean, bueno, feminismo klasikotik entzuten gendun indarkeri sexistaren inguruko hausnarketa eta azterketa egiten gendun, ez? Azken finean, emakume izateagatik, pairatzen dugun indarkeri espezifiko bat badagola, ez? Eta indarkeri hori sistema patriarkatuaren tresna potentenetariko bat dala, ez? Dena den, bueno, gure esperientziaren bitartez, bai politikoki eta pertsonalki, bai irutzen zitzaigun beharrezkoa zala ere, hausnarketa horretan sakontzea ere, ez? Eta ez bakarrik gelditzea betiko indarkeri sexista edo matxista horretan, baizik eta, bueno, beste indarkeri sexista edo matxista mota batzuk ere identifikatu nahi genitun, ez? Eta horretarako, hainbat hausnarketa egin genitun, esan dizuen bezala, eta batez ere, nik uste puntu oso potente bat izan zala, jardunaldi batzuk antolatu genitunean, ez? Indarkeri matxistaren inguruko, indarkeri matxista birpentsatzen deitu genuen jardunaldietan, ez? Eta nik uste dut hor bai ateraziala hainbat faktore edo hainbat gai oain arte etziela hainbeste lantzen indarkeri matxistaren inguruan, ez? Guretzat importantea da identifikatzea indarkeri matxista sistema patriarkalaren tresna potente bat bezala eta sistemak kontrolatzeko duen tresna potente bat bezala, ez? Eta horregatik ez ginean hainbeste zentratu nahi tratu txarretan edo harreman heterosexualetan ematen dian indarkerietaz, baizik eta ara pixka gehiago sakondu. Hor ere, lantzen hasi ginen lesbofobia, hau da, sistema heterosexista batek biolentzia espezifiko bat sortzen dula heteronorma hortatik kanpo gelditzen dian gorputz guztien gan, ez? Baita ere, nik uste dute gero ere transfeminismoaren bitartez, hainbat gai ere sartu genitula, adibidez, binarismoa eta transfobia ere, nola, beste indarkeri matxista mota batzuk diala, baina denak erro bereti datoztela, ez? Azken finean nola badagon sistema heteropatriarkatu bat eta sistema patriarkatu horrek gure gain indarkeri espezifiko batzuk sortzen ditu, ez? Eta beti ez diala hain fisikoak edo hain evidenteak edo hain zuzenak, baizik eta, bueno, zeharkako indarkeri edo sutilagoak dian indarkeri batzuk ere sortzen diala, ez? Indarkeri simbolikoari, adibidez, indarkeri simbolikoari buruz hitz egin dezakegu, ez? Lesbiana bezala kaletik juten geanean eta gaizki begiratzen digutenean, edo gure lan ere muetan ezin degunean hain argi edo hain argi eta garbi esan lesbiana garela, guzti hori guretzat ere indarkeri matxista horren ondorio dira, ez? Eta, bueno, hortan gabiltz ere guzti hori lantzen ere, eta nik uste dut hori ere mugimendu feministaren zat edo teoria feministaren zat ere beharrezkoa dela hausnarketa hori egitea, ez? Azken finean ere sistema patriarkatua aldatzen joaten da eta indarkeri motak ere aldatzen joaten dira eta guretzako ezinbestekoa da indarkeri mota guzti horik ere barneratzea gure diskurtso feministetan edo azterketa feministetan, ez? Indarkeri matxistaren inguruko azterketa eta instituzioen arteko harremana ere hori saiatzen geha lantzen ere, ez? Azken finean, azken urteetan instituzioak interbentzioa edo indarkeri matxistaren inguru kontrako politika ezberdinak jarri ditu martxan eta horretan, kritikak izan geha mugimendu feminista bezala zeirutzen zitzaigun oso mugatu azala instituzioak normalean indarkeriaren inguruan egiten dituzten interbentzioetaz, baina ni ere berdintasun teknikaria naiz, instituzio baten barruan nago lan egiten eta horre ere positiboki pentsatuta ere pentsatzen dugu aurrera pauso batzuk egin ditugula, ez?
baina instituzioak ez dira dena berdinak, ez dira homogeneoak eta hor ere bereiztu beharra dago, ez? Ba, guretzako adibidez, gure inguruko instituzioetan, adibidez, lenguaiak daukan garrantziaz, ez? Ba, bueno, genero indarkeria hitz egin beharrean, indarkeri matxistatzailea hitz egiten, eta guretzako hori oso importantea izan da ere instituzioaren barruan sartzea, ez? Ze horrek ere indarkeriaren inguruko beste hausnarketa bat suposatzen du, ez? Ikustea indarkeri matxista horren erroa edo, bueno, bai, erroa sortzen duna sistema patriarkala dela, ez? Ba, bueno, Emakume Mundu Martxaren plataformatik sortu zen, garai batean sortu zen protokolo bat emakume bat erailtzen zutenean, ez? Euskal Herri mailan egiten dugu, ze bestela egunero egongo ginake kalean. Baina nik uste dut Emakume Mundu Martxatik ere importantea zela salaketa sozial bat egitea emakume bat erailtzen duten kasu guztietan, ez? Ze azkenen ere askotan komunikabidetan pasatzen dira notizi bezala egunean bertan, baina askotan salaketa ez da oso potentea izaten komunikabidetik. Orduan mugimendu feministatik importantea irutzen zitzaigun kalera ateratzea. Orduan protokolo bat finkatu zen eta zen, ba, bueno, Euskal Herri mailan emakume bat erailtzen zutenean, ba, 48 ordutara hiriburu eta herri ezberdinetan aterako ginela, ba, salaketa sozial hori egiteko, ez? Egia esan, bueno, gogorrak izaten diala kontzentra hauek, gaiarengatik, ze azken finean ba, emakume bat erailtzen dutelako, eta bestetik ere askotan oso ituta gaudelako hori entzutea, eta hor dunetzai orokorrean gizarteari ez dio harritzen, eta kosta egiten da jendea ateatzea, ez? Askotan igual ba, feminista gutxi egoten gea, edo emakume gutxi egoten gea kontzentrazioetan. Baina dena den, naiz eta igual kantitatea ez izan oso handian etzako simbolikoki oso potentea da, eta hori mantendu barra daukagula gaina, ez? Simbolikoki ikustea feministok erantzuten degula emakume bat erailtzen duten guztietan hori mantentu barra dago. Ze, feministok ez balin badegu egiten, ez du inorrek egiten, ez? Eta askotan igual instituzio publikoak ere egiten dute, baina beste kutxu bat aukitzen dute. Guretzako importantea da jakitea feministetatik eta emakumeetatik erantzun badagola indarkeri matxista kasu guztietan, ez?